hobetzeko egin beharko liratekeen aldaketak jasotzen dira aurrerago onartu beharko den dekretuaren zirriborroan. Aurrerantzean banakako komunak izango dituzten logela handiagoak espero dira batik bat. Ildo horretatik dekretuak zuzeneko arretako langileen ratioak 15% handitzea jasotzen du eta pertsonal faltari aurre egiteko laguntzaileek erizainen zereginak egiteko aukera biltzen du. Horrez gain, eraikin berriei egoilerren muga jarriko zaien, ezingo dituzte 150 plaza baino gehiago izan, eta zaintza moduluetan antolatuko dituzte. Modulu bakoitzean gehienez, 25 egoilerrentzako plaza eskainiz. Helburu nagusia familia ingurunea sortzea da, eta zentroek modulu bakoitzari esleitutako langileak izan beharko dituzte egoilerrekiko konfidantza sustatzeko. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsita gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan gizarte gaiak hizpide. Oraindik eraiki gabe dauden adinekoentzako zentroak eta gaur egun zabalik daudenak bereizten dira aurretik aipatutako dekretu horren zirriborroan dagoeneko martxan dauden erresidentziek plazen muga hori errespetatu behar izan ez dezaten. Aiera Durreta kazetariak azalduko digu. Aldaketak egingo ditu Jaurlaritzak sare egoitzetan. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorioz, senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakoak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean. Laguntza plan personalizatuak bultzatuko dira, zuzeneko arretako langileen ratioak 1,5 handituko dira, eta gelak handiagoak izango dira besteak beste. Dekretuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die eta 6 urte izango dituzte erreforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du oraindik eraiki gabe daudenen eta egun zabalik daudenen zentroen artean. Edonolare testua 2021an hasi zen parte hartze publikoko prozesu baten ondoren sortu da. Erabiltzailei, familiei, profesionalei eta sindikatuei zuzenduta besteak beste. Baina aurretik pandemiak areagotu eta kalera atera zuen egoiliarren, senideen eta langileen ezinegona. Arreta tamalgarri zein horregatik. Izan ere, Jaurlaritzaren txosten batek egiaztatu zuen langile gutxiago zeuden zentroetan egoiliar gehiago hil zirela. Sektoreko langileek greba indartsuak egin dituzte azken urteotan herrialde guztietan, eta lan baldintza eta arreta hobeak eskatu dituzte. Eta horien ondorioa izan dira lanitunak berritzea batetik eta aipatutako dekretu berria bestetik. Frantziar Asamblea Nazionalak errefusatu egin du astelehen honetan UPS ezkerreko koalizioak Emmanuel Macronen gobernuaren aurka aurkeztutako azken zentsura mozioa, pentsioen erreforma onartu eta erretiroa hartzeko adina 62 urtetik 64 igotzea jasotzen duena. Bozketaren amaieran, Jael Braun-Pivet Asambleako presidenteak iragarri du aldeko 429 boto jaso dituela, baina gehiengo osoa lortzeko 489 behar zituen. 11 hilabetetan Elisabeth Borne lehen ministroaren aurka egin den 17. mozioa da, eta UPS ezkerreko koalizioko talde parlamentarioek aurkeztu dute, joan den astean Asambleako presidenteak lege proposamen hori bozkatzen utzi ez zuelako. Eztabaidatu zen aurreko zentsura mozioa martxoaren 20an izan zen eta pentsioen erreforma Asamblea Nazionalean bozkatu gabe onartu ondoren aurkeztu zen. Mozio hura gobernua erortzetik gertuago egon zen 9 boto baino ez baitziz zaizkion falta izan. Lehen ministroak duela 11 hilabete gainditu zuen lehen zentsura mozioa uztailaren 11an, kargura iritsi eta gutxira Asamblea Nazionalaren konfiantzazko botoa ukatuta. Lan gatazketara salto egun 20.000 pertsonak baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorean, hain zuzen 3 azpisektoretako langileak dira. Jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Azken 3 hamarkadetan ostalaritza sektoreko lan hitzarmena sinatzea lortu dute, baina azken urteotan akordioa berritzeko prozesuan blokeatuta daude sektorea osatzen duten langileak, sindikatuak eta patronala. Gauzak horrela sindikatuek salatu dute, pandemia hasi zenetik egoera aldatu den arren, ez dela lan hitzarmenik berritu sektoraren benetako arazoi aurre egiteko.
Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29 eta 30 egun osoko lan uztera ditu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiagok osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek, izan ere 2020tik ituna berritu barik dago eta hori derata, 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz, horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Ostera Asunción klinikako langileek 24 orduko kanpaldia egin dute Tolosako Trianguloa plazan 2021tik geldituta dute lan hitzarmena eta protestarekin hastean 35 orduz lan egitea galde egin dute eta soldata KPIaren arabera igotzea 100 langile inguruk parte hartu dute txandaka. Bestaldetik Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du astearte honetan Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bilduko dira. Berriro hitzarmena negoziatzeko astelenean Gasteizen 4. greba eguna egin zuten langileek, era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Ere azken proposamena baztertu ondoren sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute ordea. Zuzendaritzak prozesua blokeatzen badu aurre ikusita daude beste 2 greba egun ekainaren 19an eta 20an. Astelehen honetan Gasteizko lantegiko langileek 4. greba eguna egin zuten. Lanuzteek 185ko jarraipena izan zuten. Gauzak horrela, ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek hasieran deitutako greba, orain ere Comisiones Obreras, UGT, CESIF eta CCM sindikatuek babesten dute. Zuzendaritzak egindako azken proposamena baztertu zuten soldata igoerak ez zuelako KPIa kontuan hartzen, baizik eta enpresaren emaitzei lotutako beste aldagai bat. Gainera horrekin batera sindikatuek eskatzen dute lanaldia murriztea eta enpresaren soldata eskala bikoitzak kentzea. Zuzendaritzak aste arte honetarako lan hitzarmena negoziatzeko deia egin du Burgosen goizeko 11etan. Bilera horren ostean sindikatuek erabaki beharko dute grebarekin zer egin. Momentuz negoziazioak aurrera egiten ez badu aurre ikusita daude 2 greba egun gehiago, hilaren 19an eta 20an hain zuzen ere. 4 greba egunetan oso jarraipen ona izan dugu eta indarrarekin goaz. Ia ber enpresak zer egiten duen, baina ez dakigu zer egingo duen, zer esango digun. Pasaden ostiralean ezetza hemen genion eta orain ia ber zer esaten digun. Bestalde, Lasarte Oriako Michelineko lantegiko langileak euren kabuz negoziatzen ari dira. 4 greba egun egin zituzten pasaden astean, ekainaren 2tik 5era. Zuzendaritzaren azken proposamenari uko egin ondoren. Eta Araban garela 4 urte eta 7 hilabete arteko espetxe zigorrak eskatu dituzte Tubacexeko auzipetuentzat ekainaren 15ean eta irailean epaituko dituzte Tubacexeko lan gatazkan atxilotutako langileak. Ertzaintzak izandako jokabidea salatu du langile batzordeak eta protestak iragarri ditu auzipetu guztiei babesa emateko.
Tubacexeko greba mugagabearen testu inguruan antolatutako mobilizazioen harira 7 pertsona epaituko dituzte eta fiskaltzak guztira 20 urteko kartzela zigorrak eskatu ditu haientzat. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako eta atzilotutako herritarrak dira. Horietako batzuk Tubacexeko langileak dira, baina baita Aiaraldeko bizilagunak ere. Alde batetik 3 langileri 36, 21 eta 18 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dizkiete. Desordenak eta agintaritzaren kontrako erasoak leporatuta. Beste alde batetik 3 herritarrentzat 4 urte eta 7 hilabeteko kartzela zigorrak eskatu ditu fiskaltzak, Zaratzoko pikete gertakariengatik, beste 6 lagunekin batera. Horrekin lotuta 2022ko azaroan Aintzanen Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Gauzak horrela, LAB sindikatuak kriminalizazio estrategia dela salatu du eta prozesu judizialen auzipetutako guztiak absolbitzeko eskatu du. Horretarako igandean ekainaren 11an agerraldi masiboa antolatu dute Laudioko lantegiaren aurrean, eguerdiko 12etan. Laneko arroparekin bertaratzeko deialdi berezia luzatu dute. Eta epaikete Zaldibarko Luiziaren harira, zabortegiaren jabea zen Berter Recycling enpresako arduradunek Durangoko epaitegian deklaratuko dute datorren ostegunean. Egun horretan, Zaldibar argitu plataformak epaitegiaren aurrean elkartzeko deia zabaldu die herritarrei udane arbeo. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berter Recycling enpresako arduradunek Durangoko epaitegian deklaratuko dute ostegunean, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Egun horretan goizeko 11:30 Zaldibar argitu plataformak epaitegiaren aurrean elkartzeko deia egin du. Atzera begira jarriz, 2020an gertatutako Luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Berter Recycling enpresako ordezkariak zuhurtzeari gabeko hilketa delituarengatik kondenatu zituzten, eta akordio bat egin zuten fiskaltzarekin eta zabortegi amiltzean hil ziren langileen familiekin. Alegia Joaquin Beltran eta Alberto Sololuz ere senidekin. 6 hilabeteko espetxe zigorra ezartza adostu zuten 3 aldeek, eta ez zuten kartzelara sartu behar izan. Bigarren auziari dagokionez ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, baina Zaldibar argituk eta Euskal Herriko Eskubide Sozialen kartak iritzi diote instrukzioa luzeegi doala. Hondamenditik 3 urte eta 4 hilabetera Eusko Jaurlaritzako inork ez du deklaratu epaiaren aurrean. Gaineratu dute hainbeste denbora eta gero Eusko Jaurlaritzako inor epaitegitik igaro ez izanak berak lausotu egiten duela haien erantzukizuna hondamendian, zuritu egiten duela, 2. edo 3. mailako balitz bezala. Durangoko epaitegiak 2 aldiz deitu ditu Jaurlaritzako teknikariak deklaratzera, eta 2etan bertan behera geratu da saioa, azkena apirilaren 20an, epaitegietako grebaren ondorioz. Hori ala hurrengo hitzordua ostegunan dute Durangoko epaitegian. Gaizlatuta berriz Bilboko udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu, ekologisten arabera zuhaitz osasuntsuen eta helduen mantentzeranak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe. Nabarmendu dute zuhaitz helduek funtsezko funtzioa betetzen dutela hirietako bizitza bermatzeko. Hori ala, Deustuko auzoko bizilagunak eta ekologistak Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak moztearen aurka mobilizatu dira. Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santutxun, Txurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza plana gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi duenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaitzea aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Gaineratu du egoera txarrean zeudela, sustraiak batez ere, beraz segurtasun arrazoi bat dela.
Hala ere erakunde ekologistak zalantzan jarri du kale horretan zeuden zuhaitz guztiak gaixo daudela, eta gaineratu du orain ezinezkoa izango litzatekela hau egiaztatzea, eta mozketa honek gehiago erantzuten diola kalea berritzari zuhaitzen osasunari baino. Ekologisten arabera zuhaitz osasuntxuen eta helduen mantentze lanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe moztu dituzte. Hain justu Lehendakari Agirre kalean Deusto auzoan 128 zuhaitz moztearen berri eman dute. Zuhaitzi gabeko itorbidearen irudi txundigarriek inguruko bizilagunak asaldatu dituzte, eta elkarretaratze egin dute zuhaitz mozketa horien aurka. Urteetan espaloiei itzala eta edertasun eman dietela argudiatuta. Udalak euren egitasmoak berrazter ditzan eskatu dute, espezie autoktonoen landaketa sustatzeko eta kaleak berritzeko edo egokitzeko planetan zuhaitzen presentzia nabarmena duten eremuak jartzeko. Eremu bakoitzeko beharretara ondoen egokitzen den espezie autoktonoa bilatuz. Aldiz, euskara ez da bermatzen 10-tik 3 lanpostuetan Udalerri Euskaldunen mankomunitateak ikerketa batean azaldu du egoera. Udalerri Euskaldunenetan ere osasun zentroetan sarri langile euskaldunak ez daude bermatuta erne. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. 3 horiei behar bezala erantzutea, estrategikoa da UEMarentzat, udalerri euskaldunek aurrera egingo badute eta arnasguneak bizirik mantenduko baditugu. Bestaldetik, hezkuntza lege proiektuak beste langa bat gaindituko du. Atzo amaitu ziren testuari ekarpenak egiteko eragileen eta norbanakoen agerraldiak Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean, besteak beste, Eize sare publikoko zuzendaritza elkarteen federazioak eta Save the Childrenek hartu zuten parte atzoko saioan. Josebe Azpirik, Eizeren Bizkaiko koordinatzaileak, eskola publikoaren ahalduntzean sakontzeko beharra nabarmendu zuen eta bide horretatik eskola publikoarentzako plan estrategiko bat eskatu zuen. Azken urteetan ematen ari den eskola publikoaren ahalduntzean sakondu nahi dugu. Behin eta berriz aldarrikatu izan dugu, hezkuntza sistemaren ardatza izan nahiak. Behartzen gaitu konpromiso hori hartzera, ariketa autoexigente baten bidez. Barne dinamikai begirako exigentzia maila hori bera, bilatzen dugu kanpoan ere. Bi hizkuntza ofizial, euskera eta gaztelania, eta euskera propioa ere badituela. Argitu behar da, bi ofizial eta bat propioa dugula. Honekin politika arlora salto, Iruñara joko dugu orain bertan baita Leire Martinez lankidea, lurraldeko azken berriak gure ganatzeko. Kaixo, Leire, eguerdion. Kaixo berdin, Karol, ikusi duzu hemen zelako giroa dugun udaletxe plazan, nabaritzen da bai, hilabete eskas falta delako Sanferminetarako, eta oso egun guti ere bai, hauteskundeen emaitza zirraragarri hori jasotzeko. Hortziralean osatuko da parlamentua eta hauteskundeak izan zirenetik, negoziak eta betean jarraitzen dute alderdiek. Negoziaketaren txandaren bigarren bueltan gaur berriz bilduko da PSN, EH Bildurekin, eta PSN-eren arabera
bilera protokolozkoa izanen da. Iruñeko udalari dagokionez ordea, larun batean eratuko da, eta goera Nafarroko parlamentuaren antza du. PSN-ek betoa mantentzen dio EH Bilduri, eta Joseba Asironek atzo prentsaurreko batean adierazi zuen akordiorik lortzen ez bada eskuinak berriz gobernatuko duela Iruñean. Gogora dezagun EH Bildu izan dela indar aurrerakoien artean bozka gehien lortu duen alderdia 130ko bozkekin, eta naiz eta orain arte elkarrekin lan egin duten PSN-ek errandu ez duela haiekin taldea osatu nahi. Printzipio demokratikoa errespeta dezan eskatu zuen atzo Joseba Asironek. A nuestro entender, existe solo una posibilidad real de que el día 17 exista un gobierno progresista en Pamplona, en Iruña, y pasa por abandonar cualquier tipo de veto y abrir una negociación sobre la composición y el funcionamiento del futuro gobierno municipal. Bada, gobernu osaketen bueltako informazio gehiagoren esperoan leire gaiz aldatutan, goiz honetan aurkeztute Nafarroa oinez jaialdiko kantua eta bideoklipa etxarriaran atzen izango da urriaren 8an, ezta? Hori da, Nafarroa osoan bai izena du aurtengo Nafarroinezeko abestiak eta bideoklipak, eta Joseba Tapiak egin du musika eta letra berriz Maialen Arzaiusek. Olaia Intziarten, Nerea Erbiti, Maire Eransa, Leire Letu eta Kristina Arantzabe izan dira kantua paratu dioten kantariak. Abestiaren gakoa, zonifikazioa salatzea eta euskeraren ofizialtasuna eskatzea izan da Nafarroa osoan. Aldarri honekin batera, Sanferminetako oinezeko txoznagunearen kontzertuak iragarri dituzte. Horien artean, Brigade Loko, Sofokaus, Nafarroa 1912, Onkixin, Isa Sakara, DJ Bull edo Baietz taldeak izan dira edo arituko dira Nafarroinezeko txoznagune horretan. Eta bukatzeko gogora dezagun Nafarroinezeko hitzordua urriaren 8 izanen dela etxarri aranatzen. Nafarro osoan bai! Andosian ez bazanen bai, zintruen igon ez donezteden bai, betelun bai, bianan ezin etxalarren bai, fustinan anai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, arakili baian igerian, buruak gorputak paskatuko dira. Gaztelu berrin ez duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi, losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun oski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean. Ondo da, Leire, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Ederki, izan ongi. Eta festez gabiltzala arabara hueltan, Gorka Ortiz de Urbinak eta Elisa Ruedak jasoko dute 2022ko urrezko zeledon. Ortiz de Urbinak gaur egungo zeledonek eta Rueda poetak saria jasoko dute. Datorren irailean Teatro Principal antzokian 20 hautagaitza izan dira aurten saria. 1972an jaio zen bere zerbitzuen bidez lurraldean handitzen dutenak saritzeko.
sé, a mí me parecía, es que me parece tanto que no, jamás había pensado que pudiera ser. Eta bukatu baino lehen kirola arlora salton, uztailaren 29 mugarri izan daiteke Euskal Pilotarentzat. Nazioarteko Pilota Federazioak ezohiko batzarra egingo du Mexiko hirian, eta horretan bozkatuko dute Euskadiko Federazioak kide izateko estatutuak aldatu edo ez. Gai zerrendako puntu bakarra da hau. Eta gauzak horrela direla iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko laster gara bueltan. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia? Bertakoa? Guzti horretaz, hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat, eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Esan zerbait erantzun bai, egon lasai, begiratu zer daukadanik barnean, ez du eratu azalean. Ai, zenbat bidai, zenbat ez bai, beldurra txai, dugunean beste lekuren batean, egon nahi dut bat batean. Berandu da baina garaiz, zure begiak gero. Bada 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Josu del Campo, Aritik hiria egitasmoko kidea, ondo etorri gurera. Eta ezer baino lehen, agian ez, zuk zeuko beto azalduko duzunez, konta iguzu ez, zertan datzan Aritik hiria? Aritik hirira bi geografok osatutako proiektu bat da, Jon Macias eta biok osatzen dugu. Eta proiektua duela 2 urte terdi inguru hasi genuen, biak oraindik garai hartan gure master ikasketak bukatzen ari ginen, bai plangintza eta lurraldearekin loturiko ikasketak, eta pentsatu genuen orokorrean sare sozialetan edota hedabideetan Euskal Herria bere osotasunean ikertu eta lurraldean garatzen diren prozesuak, etxebizitza, turismoa edota mugikortasun gaiak jorratzen dituzten ikerketak
apenas aurki zitezkela eta guretzako hutsune hori betetzea aukera polita izan zitekeela, eta bestalde biak ere geografoak garenez, nolabait ezagutaraztea baita ere pixka bat guk egiten dugun jarduna, gaur egun oraindik ere geografoek egiten dugun lana oso ez ezaguna baita, eta beraz nolabait hutsune hori aprobetxatuz eta gure lana pixka bat erakustarazteko proiektu hau martxan jarri genuen. Azken finean askotariko jakintza garatzen dituzue geografiatik abiatuta, eta hor besteak beste ez, esaterako Ipar Euskal Herriko bilakaera demografikoa aztertu izan duzue, kasu honetan ez, eta ikerketetan sakontze aldera honekin zerekin topatu zarete. Bai, kaleratu dugun azken azterketa zuk esan duzun moduan Ipar Euskal Herriko bilakaera demografikoa izan da. 19. mende amaieratik gaur egun arte izandako bilakaera demografiko hori aztertu dugu. Eta egia orokorrean Ipar Euskal Herriak biztanleria nabarmen irabazi duela, baina aldiz biztanleria hau ez da modu berean banatu lurralde guztian. Zehar alde batetik Lapurdi eta kostaldetik gertu kokatzen diren udalerriek nabarmen irabazi dute biztanleria, baina aldiz barnealdeko probintziek, bai Benafarroak eta Zuberoak, azken 150 urtetan biztanleria izugarri galdu dute. Esaterako Zuberoaren kasuan datu bat ematearren biztanleriaren 140 galdu du, azkeneko 150 urteetan, eta aldiz Benafarroak biztanleriaren 135. Beraz, hazkundea orokorrean bai, baina oso modu desorekatuan. Askotan kostaldean populazioa igotzea turismoarekin ere lotu izan da. Ez dakit zer bezalako arrazoi topatu dituzuen, aipatzen zenituzten kontu hauek alaxe direla ikusteko edo agian turismoan dago zentratuta guztia? Bai, orokorrean ikusten duguna Ipar Euskal Herritik kanpora ere Euskal Herrian beste gune batzuetan ere, esaterako Nafarroako Pirineo aldean edo eta Arabako mendialdean, hau da, nolabait herri txiki hauek oraindik izaera rurala mantentzen duten eremu hauetan, biztanleria galera orokorra izaten ari dela. Eta aldiz, hiri handiek geroz eta biztanleria gehiago dutela. Orokorrean zergatik ematen da prozesu hau, horrelako herri txikietan oinarrizko zerbitzu guztiak, bai etxebizitza, hezkuntza, osasuna edo lana aurkitzea, herrian bertan edo inguruan zaila izan ohi delako. Eta horren ondorioz bereziki gazteek kasu batzuetan nahi dutelako, baina beste batzuetan alternatibarik ez dutelako aurkitzen, askotan hiri handietara edo behintzat udalerri handietara jotzea erabakitzen dute. Baina justu azken urtetan Ipar Euskal Herrian kontu hauekin lotutako eta herrietatik ezagututako mugimendu hainbat eta hainbat ikusi ditugu, zenbait protesta tartean, eta justu etxebizitzekin lotuta ere Euskal Elkargoak orain gutxi konpentsazio legea onartu egin zuen, hau badator turismora bideratutako etxebizitzak mugatze aldean nora iristen diezue halako ekinbidei? Bai, demografiaz gain, azken urteetan afera nagusietako bat Euskal Herrian eta baita Ipar Euskal Herrian etxebizitza izaten ari da. Eta egia da, konpentsazio neurri hau printzipioz oso interesgarria izan daitekela. Azken finean ezagutzen ez duenarentzat, hiri jakin batean edo oso jakin batean etxebizitza turistiko berri bat ezarri nahi duen pertsona orok edo enpresa orok, hau konpentsatzeko beste etxebizitza bat finkatu beharko luke eremu honetan. Horren ondorioz, etxebizitza turistikoen hazkundea asko mugatzen da, eta bestetik etxebizitzen kopurua ez murriztea almentzen da. Ondorioz, neurria oso interesgarria da, egia da goiz dela jakiteko ea benetan funtzionatuko duen ala ez, baina interesgarria izango litzateke Ipar Euskal Herrian aplikatu den moduan, Hego Euskal Herrian ere aplikatzea ikusteko benetan erabilgarria izan daiteke. Filosofia antzekoarekin, Donostiatik ere iritsi zaigu antzeko albisterik, ez dakit halako etxe bizitzekin lotuta zelakoa den egoera Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian esaterako. Bai, baude desberdintasun batzuk Euskal Herria eta Ipar Euskal Herriaren artean. Esaterako Ipar Euskal Herrian orokorrean etxebizitza turistikoak zonalde jakin batean oso kontzentraturik aurkitzen ditu, bereziki Lapurdiko kostaldean, Donibane Eloitzunen, Angelun, Biarritzen, beraz kontzentrazio handia da eremu jakin batean, eta aldiz Hego Euskal Herriaren kasuan eskaintza hau lurralde guztian zehar gehiago edatzen da, baina ez dago hainbesteko kontzentraziorik baditu hiriak nola ez, Bakio, Donostia, Hondarribia, etxebizitza turistiko handia dute, edo eskaintza behintzat handia da, baina lurraldean zehar gehiago edatzen da. Eta ondoren, kopuruari dagokionez ere, gaur egun Ipar Euskal Herrian 5 etxebizitzatik bat, hau da, etxebizitzen 120, bigarren etxebizitza da, datu hau ikaragarria da, eta aldiz,
Hego Euskal Herrian datuak ez dira hain zehatzak, baina orokorrean bigarren etxebizitza 5% horretan mugitzen da, beraz, haude ere desberdintasunak. Eta zer esaten du guzti honek ez, egun nabarmentzen zaigun hiri ereduaz ez, agian batez ere aipatzen genituen ez, hiri handienak, baina tira. Bai, hiri ereduak azken finean turismo ereduarekin badauka zer ikusia. Bereziki 20. mendeko bigarren zatian, turismo gehien edatu zen turismo eredua, esan genezake gazteleraz esan ohi den turismo de playa y sol, ebantzeko aretzen daitekela, baina azkeneko urteetan edo azkeneko hamarkadetan turismo eredua gehiago bideratu da hirietara. Gaur egun turismo gehiago gerturatzeko ahalmena dute hiriek, geroz eta erakargarriak dira turistentzako, eta gure hirietan ere antzeko zerbait gertatzen ari dira. Biarritz, Donostia, Bilbo, geroz eta prestatuago daude turistak bertaratzeko, turistak gerturatzeko, eta ondorioz hiri ereduare aldatzen ari da, bertako biztanleen nahi eta beharretara egin beharrean, askotan turisten nahi edo eta beharretara. Honekin lotuta ere aztertu izan duzu ez, justu Donostian bertan ez, pandemia osteko Airbnb efektua ez, zer da efektu hori eta zer ikusi duzu hau ikertzean? Bai, badakigu Donostiako kasuan etxebizitza turistikoak edo eta Airbnb efektua aspaldidanik ikertu den zerbait dela, baina guk bagenekien pandemia ostean testuinguruare desberdina zela eta horregatik ikertu genuen pandemia ostean. Eta bertan ikusi duguna da, alde batetik azkundea oso azkarra izan dela, ez genuen espero hain azkar aztea eskaintza, ikusi duguna da urtebetean soilik eskaintza 16% igo dela, baina bestetik oso ezaugarri garrantzitsua da, sektoreak geroz eta profesionalizatua dagoela. Duela 10 urte inguru, Airbnb bezalako plataformak erabiltzen zituzten erabiltzaile gehienak, erabiltzaile partikularrak ziren, asko jota etxebizitza bat eskaintzen zuten erabiltzaileak, baina ikusi duguna da urteen poderioz eta bereziki pandemia ostean, merkatuak geroz eta gehiago kontrolatzen dutela enpresa profesionalek. Esaterako pandemia ostean, erabiltzaile profesionalak, erabiltzaileen 27% soilik dira, baina merkatuaren 70% kontrolatzen dute. Hau da, geroz eta esku gutxiagoetan pilatzen ari da eskaintza hau. Eta honen ondoriotako bat ere, bataz besteko prezioaren igoera da. Azken finean, oso erraza da ulertzea. Pertsona batek etxebizitza bat soilik eskaintzen badu, berak eskaintza hori egiteaz gain, etxebizitza konpondu eta bertako garbiketa lanak egiteko aukera izango du, baina aldiz enpresa profesionalek, 10, 20 eta 50 etxebizitza turistiko dituzten enpresek, etxebizitza horiek konpondu, garbitu eta antzeko lanak egiteko jende gehiago kontratatu behar dute, gastuak gora doaz eta nolabait irabaziak bermatzeko bataz besteko prezioak ere gora egiten dute. Eta hori da ikusi duguna bereziki Donostian pandemia ostean. Esango zenukete halako ereduak goia jodula nolabait Donostian bertan, orain gitxi ere ez lehenago aipatzen nuen nola eneko goiak ere iragarpenik egin duen turismora bideratutako etxe bizitzak mugatze edo obrak edo mugatze aldera, ez dakit aurretik aipatzen genuen iparraldeko neurri horrekin alderatzerik dagoen? Ikusi dezakeguna alde batetik Ipar Euskal Herrian hartu den neurri hau nolabait estrukturalagoa dela eta aldiz Donostian hartu dena behin-behinekoa soilik da. Horren ondorioz eragina izan dezake baina oso epe motzean eta Donostiako kasua gertutik ezagutzen dugunez, gu pentsatzen duguna Donostian ere hartu beharreko neurriak askoz ere strukturalagoak direla eta ez behin-behineko petatxu batzuk. Azken finean, esan bezala, eragina orain izan dezakelako urrengo hilabeteetan, baina Donostiako kasua ezagututa, gaur egungo eskaintza hori eteteaz gain, burrizte ere beharrezkoa izango delako eta horretarako Donostian hartu behar diren neurriak ere askoz ere strukturalagoak direlako. Eta aipatu ez dugun gainera buruei erreparatuta esaterako, ez? Batean orain aipatu dugu, ez? Adibela goia jotzen badabilela, baina bestetan haien oraindik bide horretan dira, edo nola erreparatzen dizu, ze bilakaera izan dezakete? Ikusten duguna, oraindik ere eskaintzak hazten jarraitzen duela, baina dagoeneko eskaintza hain handia denez, erritmoa pixka bat jaitsi egin dela, baina aldiz Bilbo bezalako hirietan ikusten duguna da, hazkundearen erritmo askoz ere handiagoa dela. Eta gainontzeko hirietan eta lurraldeetan ere
azken finean ulertu behar dena da Booking, Airbnb bezalako enpresek asko erraztu dutela gaur egun etxe bizitza turistikoen salerosketa hori eta harreman hori gaur egun klik baten bidez edozein hiritako etxe bizitza turistiko bat alokatu dezaket, beraz oso erraza da eta gainera oso errentagarria enpresa hauentzako. Horren ondorioz Donostiako kasua aipatu dugu, Bilbokoa ere bai, baina orokorrean lurraldean zehar asko hedatzen ari den modelo bat dugu. Ordea, eta honetaz aparte lotura ere badu noski, ez? Euskal Herriko kilometro karratu populatuenak zeintzuk diren ere aztertu izan duzu, ez? Orain Bilbotaz aritu zarela, ez zer nabarmentzen zaigu hemen. Bai, guk orokorrean Twitterren bi formatu erabiltzen ditugu, alde batetik aria, eta ariei daukinez bai gehiago jorratzen ditugu edukiak. Etako bat, iria mapan da. Eta bertan publikatzen ditugu bitxikeriak edo antzeko mapak. Eta zuk aipatu duzu moduan, kilometro karratuen inguruan ere Euskal Herriko kasua ikertu genuen, eta ikusten dena da kilometro karratu populatuenak, orokorrean Hego Euskal Herrian kokatzen direla, eta bereziki Bilbo handiaren inguruan. Eta zer baldintzatzen du dentsitate handiko eta basuko zonaldeen kokapena bera? Bueno, egia da, Hego Euskal Herriko kasuan bereziki Kantauriko isurialde horretan gure hiriak edota gure udalerriak Aranetan kokatu izan direla, Aran nahiko itxietan, eta udalerri hauek edo hiri hauek hazten joan diren moduan, erliebeak nolabait baldintzatu du hauen hazkundea eta horizontalki haztea oso zaila zenez, askotan vertikalki hasi dira nolabait geroz eta dentsifikatuagoak eginez eredu hauek. Beraz, Bilboko kasua esaterako adibide bezala izan genezake, baina orokorrean Euskal Herriari dagokionez erliebeak ere baldintzatu du hazkundea. Ikusi duzu halako joerak berez jarraikortasuna duen etorkizunera begira edo zer? Orokorrean egia da, Estatu Batuetatik hasitako esprole eta hiri barraiatze hori Europara ere iritsi zela azken urteetan eta bereziki iparraldean, baina baita Euskal Herriko beste eremu batzuetan ere, erliebeak hori ahalbidetzen duen eremuetan ikusi duguna da, gaur egun hiriak erdialdetik hasi beharrean perifererarantz hazten ari direla, gehiago zabaltzen ari direla eta eremu dentsuak ez, baizik eta dentsitate baxuko eremuak geroz eta ohikoak direla Euskal Herriko eremuetan ere. Eta honek baitu, ez dakitez, positiboa edo negatiboa den edo zelako onurak edota dituen? Berez, dentsitate altuko eremuak edo dentsitate baxuko eremuak ez dute onurarik edota kalterik esplizituki, baina egia da orokorrean hirietan edota udalerrietan dentsitate altuko eremuetan askoz ere errezagoa dela erabilera anitzeko eremuak aurkitzea, hau da. Eremu jakin batean, etxe bizitzaz gain, komertzioak, osasuna, hezkuntza eta garraio publikoa bezalako zerbitzuak izatea. Horren ondorioz, behar ditugun zerbitzu guztiak eskura izateak, gure bizi kalitateare hobetu dezake. Eta aldiz, dentsitate baxuko eremuetan, erabilera anitzeko eremu hauek aurkitzea askoz ere zailagoa izaten da, azken finean distantziak askoz ere handiagoak direlako eta askotan bakoitza eremu jakin batean kokatzen direlako espezializaturik, alde batean etxe bizitza, beste batean komertzioa, beste batean osasuna, beraz zailagoa izaten da eta bertan bai distantziak handiagotu egiten dira oinarrizko zerbitzuek dagokienez. Beraz, halako zer gertatuko litzateke Ipar Euskal Herrian esaterako ez hor dentsitate mailak ez baitira edo urruntzen dira gainerako lekuekin alderatuta? Bai, alaxea da. Hori ere ikertu genuen bere garaian, hiri barreiatzea edo esprola dagokiona, Ipar Euskal Herriko kasuan eta bereziki Lapurdin. Bertan bai Lapurdin badakigu erliebea askoz ere lauagoa dela, eta nolabait Biarritz, Baiona eta Angelu bezalako hirietan erdigunetik kanporaka periferiara goazen heinean ikusten dena da oso garbi dentsitate baxuko eremuak asko hasi direla azkeneko hamarkadetan, familia bakarreko etxe bizitzak, jardinarekin, piscinarekin, eta nola ez, honek ere onurak izan ditzakeen moduan kalteak ere badituela. Eta kasu honetan, hasieran aipatzen dituen arrazoi horiek errepikatzen dira, ala zerraitik gertatzen da? Bueno, egia da, nolabait, hiri eredua ere iparraldean zertxo bat desberdina dela, hegoaldearekin dagokionez, nolabait iparraldeko Europako ereduaren antzekoagoa dela, eta horren ondorioz, lehen aipatzen genuen moduan, horrelako ereduek badituzte onurak, baina bestalde distantziak asko handitzen dituzte, askotan garraio publikoa ere ez da dagoeneko funtzionala izaten, autoarekiko dependentziare handitzen du, eta horrez gain lurraldearen kontsumoa asko handitzen du, eta garraio bideak, oinarrizko zerbitzuak ere bertan
instalatzea askoz ere garestiagoa izan ohi da. Horren ondorioz, alde batetik baditu koste naturalak, baina baita ekonomikoak ere. Ez, orain nahi naiz pentsatzen ez nola hasieran aipatzen zenuen geografiatik abiatutako lanak, azuen ez ditugula ezagutzen, agian ez dakigula ondo ez, zer nolako beharrak egiten dituzuen, eta ikusten da ez oso lotua badagoela pertsonon bizitzarekin erabat ez, egunerokotasunarekin eta batez ere ez, hiri ereduak guri ere nola eragiten digun. Bai, alaxe da, gu egia da, asko zentratu garela hirigintzan edo eta lurralde plangintzan, guk ere gure ikasketak horrela bideratu ditugulako, baina egia da, geografia arloan ere, askok desastre naturalen ingurukoa lantzen dutela, beste batzuk gehiago hurbiltzen dira biologiara, beste batzuk beste arlo batzuetara, baina esan bezala gure helburua zen besteak beste pixka bat rebindikatzea guk egin dezakeguna eta geografoak ere bereziki lurralde plangintza honetan edo hiri plangintza honetan ere beharrezkoak garela orain arte beti bai arkitektuak eta ingenieriak eta nolabait arlo hauetan lan egiten duten pertsonak kontratatu izan direlako eta nolabait rebindikatzeko modu bat ere izan da, eta geografok ere lan hau egin dezakegu eta oso garrantzitsua da lurralde jasangarriago bat edo eta trinkoago bat lortzeko gu bezalako perfila duten pertsonak ere kontratatzea. Ez da zentzu hartan aipatu ditugu ez, egin dituzuen ikerketa batzuk, ez dakit besterik baduzuen esku artean edo behintzat buruan aurrera begira ataratzeko? Bai, zalantzarik, gure helburu nagusia izan ohi da baita ere, momentuaren araberako lanak publikatzea eta badakigu oraintxe bertan esaterako uda ate joka dugula eta horren ondorioz gure ikerketak edo gure lanak ere pixka bat egungo momentura bideratuko ditugu, esaterako hiriko bero uhartea edo azalduko dugu, nola klimak eta batez ere temperatura altuek nola eragiten duten hirietan udan, osasunean eta bar, eta datorren astelehenean ere, hau bitxikeri moduan ere, Euskal Herriko igerilekuen inguruan ere hitz egingo dugu, baina beti bezala hirigintzarekin eta plangintzarekin loturiko gaiekin. Eta horrekin lotuta ez, aurrera txikirik egin albada ez, edo nondik abiatuta ez, igerilekuetan arreta jartze hori. Bueno, ikusi duguna bereziki Kataluniako eta Espainiako beste kasuetan ikertu izan dela prozesu hau, igerilekuak non kokatzen diren, zerren arabera kokatzen diren eremu hauetan, ze erlazio daukaten baita ere hiri ereduarekin eta plangintzarekin, eta askotan guk datu irekekin lan egiten dugu, saiatzen gara datu hauei edo zenbaki hauei forma ematen eta zentzua ematen, baina datu irekiak diren moduan askotan nahiko zaila zen hori da datuak aurkitzea. Batez ere Euskal Herriaren kasuan, badakigulako Ipar Euskal Herrian datuak askotan oinarri batzutatik ekartzen direlako, Euskal Herrian beste toki batzuetatik, eta pixka bat kosta zaigu, baina ikusi nahi genuena zen, honek ere ze lotura daukan hiri plangintzarekin, eta leheno aipatutako dentsitate baxuko eremuetan eta Lapurdin esaterako, nola edatzen diren igerilekuak Gipuzkoan eta Bizkaian gertatzen ez den moduan esaterako. Aipatzen zenuen datuen bilketa horrekin ez nolako prozesua egiten duzu, ez? Izan ere hori aipatzen duzu bezala ez, edozein gauza dela oso zaila esaten dugu Euskal Herria bere orokorrean hartzea. Bai, esan bezala guk beti datu irekiekin lan egiten dugu eta gure helburua datu hauei edo zenbaki hauei balio bat ematea da, edo zentzu bat ematea da, denok ulertu dezagun eta askotan izkutuan dauden prozesu hauek azaleratzea izan hori da gure helburua, behintzat hauen inguruan hitz egiteko eta hauen inguruan hausnartzeko. Baina esan bezala, datu hauek benetan lantzea askotan sukaldatzearen entzekoa izango litzateke. Guk baditu osagai batzuk, baina osagai hauek nola bildu eta nola landu izan hori da erronka. Eta esan bezala, Euskal Herriko kasuan institutuak edo estatistika institutu bakarra ez dugunez, askotan toki batetik bestera ibiltzen gara datu hauek bilatzen eta bertan ere ea zerbait interesgarria aurkitzen dugun lantzen. Bide horretan ere ez da ekarpen makala. Eta tirabakit ere podcast ema daukazuela esku artean, martxan duzuena dagoeneko ez dakite horren bueltan gehiago kontatzerik baduzun. Bai, badu podcasta. Orain arte gure lan guztia sare sozialetara bideratu dugu, Twitter, Instagram, YouTube edo eta Spotifyen gure lanak aurki ditzakete. Eta nolabait podcastarekin ere gure helburua zen orain arte arietan edo eta Twitterren landu ditugun gaiei ahotsa ematea eta guk egindako lanez gain gonbidatuek ere hitz egin dezaketela
gai desberdinen inguruan guk gauza batzu badakizkigu, bai hori argi dago, baina ez gara adituak alor guztietan, eta nolabait alor desberdinetako adituak ere ekartzea gure podcastera, gai desberdinen inguruan hitz egiteko eta hauen inguruan ere hausnartzeko. Beraz, honekin Josu ez dakit besterik gehitu nahiko zenukeen, etorkizunera birako bestelako asmorik, eta... Bai, gure helburua esan bezala orain arte sare sozialetan gure lanak aurkeztea izan da, hauen inguruan hausnartzeko, baina epe motz ertain batera gure helburuare nolabait lan hau profesionalizatzea izango da, hausnarketatik eta lan hauetatik zerbitzuetara pasatzera, eta horren ondorioz egin nahi duguna ere, pixka bat gure sektorea, gure lana profesionalizatu, eta horretarako ere webgune berri batean lanean gabiltza, oraindik ez dakigu zehazki noiz publikatuko dugun, baina interesa duenen edonorentzat gure sare sozialak hor dituzte, Aritik Irira izenarekin, eta beraz bertan aurkituko dute informazio guztia, eta nola ez analisi eta lan gehiago. Beraz, kuskusatu aldugu dagoeneko, urrats berrietara izango gara, eta mila esker gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, beraz, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. 2017an Ekitarrak kirol taldeak saskibaloi proiektu inklusibo bat martxan jartzea erabaki zuen. Ekitea deitu zion. Azken 3 letra horiek tea buruzkoak dira. Espektro autistaren nahasmendua. Ia kide guztiak autistak dira. Gainerakoek desgaitasun intelektuala dute. Ekitearen helburua da neska eta mutil horiek ahalik eta modu autonomoenean jolasteko gai izatea. Saskibaloiko lehiaketa hauei esker, harreman sozialak eta autoestima hobetzen dute, lagunak egiten dituzte, taldean jokatzen eta arauak betetzen ikasten dute, maila fisikoan eta koordinazioan aurrerapenak lortzen dituzte, eta frustrazioa kudeatzen ikasten dute. Gure asmoa talde ezberdin bat sortzea zen. Printzipioz gure talde normalizatuak ditugu, baina proiektu sozial bat nahi genuen aurrera eraman gure klubarekin. Aurten desente hasi da gure proiektua, 25-30 jokalari ditugu, eta horregatik pentsatu momentu ona zela proiektua aurrera eramateko eta partioa jolasteko eta apurtxo bat indarra eman taldeari. Hasieran oso jokalari gutxi zeuden, eta ezin genituen partioa jolastu. Eta hori ikusi dugunean nivela desentea zela eta jokalari desente zeudela, horregatik aukeratu genuen momentu honetan justo proiektua indarra eman proiektuari, Gure azkeneko helburua da jokalari hauek talde normalizatuetan sartzea. Aurten izan ditugu 2 jokalari gurekin jolasten, bat kadete taldean eta beste bat seniorrean. Lehenengo gauza egiten duguna da arauak azaltzea. Apurtxo bat ulertu behar dute zein den jokoaren helburua, eta hortik aurrera beste entrenamenduak bezala. Botea landu, jaurtiketak, espazioak okupatu, horiek dira gure helburuak. Entrenamenduak beste edozein talde bezala egiten dira, eta oso ondo egiten dute gainera. Oso balorazio positiboa ateratzen dugu ikasturte honetatik. Talde askorekin jolastu dugu, pasan ekainan hasi ginen Bilbon jolasten txapelketa bat, eta hortik aurrera ez du elitu. Talde normal esatuen kontra jolastu dugu, eta primeran pasatute batez ere jokalariek, eta beraien progresioa oso ona izan da. Tentsioa, kiroltasuna, beraien arteko adizkidetasuna hobetu du, eta guretzako da garrantzitsuena. Beraiek pozik ikustea, eta gero irabazten bada hobeto, baina ez du gehi inporta. Oso beharrezkoak dira, zeren ez daude aukera anitz hauentzako, eta talde gehiago sortu beharko lirateke Euskadi mailan. Sánchez zaizkiz kanartaz asko. Eta ze talde? Ekitea. Kontatu nola den taldea, zenbat dela? Aitor Iban, los gemelos,
Bikiak, Jerai, Izaro, Kagamutia, Erik, Nagore, entrenatzailea. Eta nola dira entrenamenduak? Zer egiten duzue? Kanasta sartu. Eta hori zuri gehien gustatzen zaizu? Gehien, bai, mila esker, oso ondo. Saskibaloian asko gustatzen zait. Biko LeBron James asko zaitu jugatzea baskibola eta asko jolastu dut. Baina asko gustatzen zait. Jokatzea eta entrenamentuak. Biak, ez? Bai, jolastu duek. Naiz ekitea, Endika, Etori, Iban, Gorka, etc. Denbora asko jolastu dut. Zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriskan, Mertzet karrikatik gatoz. Potolik ito alain ezkerreko orman, Txitxanen aurka haurzak, Potoli eta ardoa, Potoli nixibaren pertzan. Potoli trafikoa zuzentzen, Kotxerik ez eta neska mutilak ibilgailu, Madalenako pasareletan, La bancada zodol ustua. Zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriska, Mertzet karrikatik gatoz. Zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriska, Mertzet karrikatik gatoz. Karrikatik gatoz. Mertzet karrikatik gatoz. Mertzet karrikatik gatoz. Karrikatik gatoz. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia? Bertakoa?
Guzti horretaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Bada ordu bata iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako menditut albo banatan Maialen Ferreira eta Jonan ondo etorri. Biei. Eta tira, hasteko lan gatazkez arituko gara, izan ere besteak beste Turraren atarian Bizkaiko ostalaritzak lanuzteak egingo dituela iragarri du. 29 eta 30 badaukagu bideo bat tira datu eta informazio gehiagorekin eta helduko diogu. Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29 eta 30 egun osoko lanuztera ditu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek. Izan ere, 2020tik ituna berritu barik dago eta hori derata, 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz. Horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Tira, Bilbotik abiatuko den Turraren bueltan geroz eta berri gehiago eta arazo gehiago badabiltza, agertzen eta besteak beste ostalariek ere aprobetxatu egin dute euren aldarriak plazaratzeko. Bai, hala da, ez azkenean, makroebentuak edo horrelako ebentuak ekartzen ditugu, baina behiratu barik edo konpondu barik emengo egoera, ez? Eta langile asko die, ostalaritzakoak, die 20.000 pertsona eta azaldu dezutenez, bai, azpisektore batzuk daz. Hau da, gauza da, jatetxe edo taberne batean lan egitea, beste gauza bat oso erosberdina hotel batean, eta hirugarren azpisektorea die ospitalak eta ikastetxeak, ze bertako komedoretan eta bertako ospitaletan pazienteak eta ikastetxetan ikasleak bai jaten dute, ez? Eta azkenean, ezin dut ulertu zelan patronalak hainera itxi batean asaltzen da esanez, ez dauela konponbiderik lortuko edo behintzat saiatu, ez? Eta azkenean makrobentuak jarraitzuko dituzte ekartzen, Turra eta gero bai hemen adibidez Bilbon LGTBI arro kolektiboa bai hilabete osoan egongo da makroebento kristonekuak asaltzen, ez? Eta kolektiboari bai kasurik egin gabe, egia esan turismoari begira, eta azkenean bakarrik gestionatzen baduzu turismoari begira edo turismo atzerritar bat bilatu nahian, hemengo jentea normala da sarratzea. Ez hartan aipatzen zenuen patronalaren jarrera bera, ez da badirudi ohitu garela ere patronalaren alako hitzetara, jarreretara, eta ez askotan aipatzen da, ez, hitzarmenak blokeatzeko modu hauetara, eta ja dainek ez zaigu kasik arrara ere egiten. Ja, ostalaritza dela bereziki sektore bat komplikazioak dituena, lan baldintza aldetik ez da bakarrik soldata kontua, askoz gauza gehiago sartzen dira horren barruan, ez da, salbuespenak badaude, salbuespen onak, baina salbuespenak dira, eta malez oraindik horrela da, gero, Maialenek aipatzen zuen ebentoen gai hori, ez da, eta hor dago, kontua da, asko saltzen zegula, ebento hondiekin nolait diru sarrerak edo igo egiten direla, ez da, horrek nolait etekin ekonomiko bat dakarrela, gero hori jartzen da, beste, 1000 gauzen gainetik, ez, Turrarekin badakigu, kosta egingo zaigula ordu horietan osasun arazo bat baldin badokago, urgentzietara joatea adibidez. Eta asuntua ez dago brometarako, ez da, gai horrekin.
afekzioak oso handiak izango dira, mugikortasunari, eta azkenean eragiten diote beti sektore, zaurgarrien eta orduan, guztia justifikatzen duena, markaren promozioa eta diru-sarrerak, azkenean diru-sarrera horiek ez dira ekitatiboki iristen. Zen horretik esango barit, turra egin eta horrein truke dirua izango dugu pensioak igotzeko, erabaki esakegu kolektiboki begira, urtean 3 turra antolatuko ditugu eta horrela pensioak igoko ditugu, edo gazteen lan baldintzak hobetuko ditugu, edo etxebizitza inondik ere. Hori eusko pribatuetara joaten denetekin bada nagusiki, eta komuna den horrek, hiriak, herriak, kaleak, udalak eta horiek dira dirua jartzen duten, alegia guzio jartzen dugu, eta hori guztia esan da, turra ikuskizun oso maitatua da, euskaldun askorentzat, eta ondo dago turra bat ezagitain beste egun, hori beste kontua, hori pixkan neurtu emara nola egiten diren gauza, baina turra hemen inguruan izaten, berez ez dut gaizki ikusten. Tartean ere aipatzen da nola ostalaritzako establezimenduetan alako ekitaldi handia daudenean lankarga ere askoz ere handiagoa izaten da, aipatzen da ere nola goikoak diren kasi lan ordua gehitu eta gehitu, eta inolako mugarik gabe eta tira ikusita gero zer nolako langileek eurak ez zer irabazten duten eta zer ez zara ikusten genuen ere ez nola goik iragarpenak Bilbo bertan ez hoteletako logela bat egun batez, 2 egunez hartzeko zenolako prezio altuak agertzen ziren. Asko dira hotelak eta bai apartamentuak, apartamentu turistikoak, baina bai ostalaritzan lankargak justu egun hauetan, Bilbon nire ustez behar bada zapaturo gertatzen da, ez? Bai turrak alako tabernetan eukiko dau inpakto bat, baina gehienetan zapatu gabetan edo arratzaldetan somatzen da, ez? Behar bada igual gehiago sentituko dute herriko turra, bai hemen hasten da, baina herri askotan pasatzen da, ez? Ia gehienetan, Euskadiko herri gehienetan, ez? Eta bertan egongo da nire ustez behar bada arazoa, ez? Oso zaila da taberna batentzako bai, zelan kontrol hau zenbat lan egon, eta prebizio bat euki zenbat pertsona kontratatu justo gabe hortarako, ez? Nire ama adibidez taberna bat dauko arrasaten ez, eta jaixetan, zaila da dana ondo kontrolatzea, baina, alda, behar bada tabernari txiki edo enpresa txiki batentzako lehenengoko apostua edo apostu ekonomikoa jentea ondo kontratatzeko edo kontratuak ondo ukitzeko eta soldata duinak emateko ez da erresa, ez? Ze balitxo dago, ez? Baina merezi dago, ez? Jentia eroso lan egiten badau, ez da fango, ez? Eta azkenean hori da tabernari guztiek nahi dutena, ez? Askok esaten dute, eske langilek ez dute nahi lan egin gure taberna, eta hori izango da behar bada, egoera latzekin egiten dutelako lan, ez? Eta ez bakarrik kamareroak, baizik eta, sukaldariek ere, eta bertako pertsonaiak, ondo ordaindu behar dira, eta kondizio honetan euki, justo, hain zaila den sektore batean, ez fateko. Gero, printzipioz Bilbon ez dalako agindurik jaso, baina ibeztu udalerri batzuetan, ez? Jaiak direla eta ez direla, ez dakit esaterako sopela batean, tabernak sarratzeko ere eskatu dute, eta hau ere eskakizun hau ere... Greba gehiago Bizkaiko ostalaritzan ekainaren hori da. Bai, beti da zaila, ez, azken espazio publiko, kalea, guziok partekatzen duen ere hori horren kudeak eta, ez, alegia. Tabernak baldin badaude, giroa dago, baina aldi berean bizilagunak kontra daude, haserre daude, eta agar, ez? Ez da erresa konbibentzia hori bermatzea, gero, kaskoak eta parte zarraketa ere ezin dira bihurtu herri baten, ez dakite, bizitokiak izan behar dute, ez dira zarata, zikina eta bakarrik eki behar duten eremuak, ez? Jendeak horre ere, biziak egon behar duten eremuak izan behar dira, ez? Hori esan da, garbi dago, jendeak eskubidea duela ondo pasatzeko, hori ere interesgarria dela, ez? Jendeak kalean aski egotea, lase egotea, lagunekin egotea, hori ere komunitatea egiteko modu badala, ez? Orduan, negoziazioen bidez eta orekak bilatzaren bidez, nik uste dut, lortu daitezkela zerak, ez?
Batzuetan, baik eskatzen hau, badagoela ere reakzio konservadore bat horrekiko, ez? Eta belaunaldi kontu bat ere, ez? Beti, etxe jabeak direnak, etxeak dituztenak, auzo jakin batzuetan eta bar, hor bizitzen gelitzen direna bentsat, ez zaie bat ere gustatzen, beraiek bizitza osoan edo gaztetan egin dutena, hurrengo belaunaldiak ere egitea. Hori horrela izaten da, eta hori ere ez da justoa eta ez da ona, ez. Batzutan pasetan da, bai pertsona nagusiak dielako, eta bai egoera batean da zen pertsonak, ez, adibidez, behar bada ume txikiak dituzten familiak, ez, askotan, behintzat arrasaten askotan kexatzen dira eta poliziei deitzen diote, justo egoera batean, jentea kalian dagoelako eta zarata egiten dagoelako, ez. Nire ustez, denek toleranteagoak izan beharko ginateke, ez, ez da, bai, bazuk esan dozu moduan, ez, herri txikitan edo kasko antiguotan eta kristoneko farrak egotia eta jentea ezin logik hartu, ez, baina bai, pixka bat bizitzea, ez, azkenean pandemiatik behar bada igual jentea animo gutxiago dauko, ez, eta kaletan ibiltzea geroz eta gutxiago hartzen da eta merezi da, ez, eta ez bakarrik bizitzeko baizik eta ekonomiagatik ere. Bai, ez dira, eta orain gaiz aldatuta bestelako gatazka batzuei erreparatuta, garbitzaiei erreparatuko diegu izan ere badugu kameraren beste aldean Bittor González, Gora Garbitzaileak dinamikako laguna. Kaixo, Bittor? Kaixo, egunon, eguerdion. Tira, esparru ezberdinetako garbiketako beharginak borrokan dira, ikusten magabiltza, ez? Hilerik hainbat eta hainbat albiste, patronal eta tira enpresaburuen partetik, ez? Beste hainbeste blokeo. Agian hasteko konta iguzu Bittor, ez? Gaur egun zer nolako egoera diriren pairatzen garbitzaileak? Bai, garbiketa sektorea nahiko sektore atomizatua da. Atomizatua esaten dudanean, langile pilea bat direla, baina milaka lan-zentroetan sakabanatuta daudela, ez? Egiten dute lan isildu bat, hor normalean ikusten ez dana, izkutatuta dagona, normalean bezeroak lan egiten ez duenean, garbitzaileak lan egiten dute, eta alde horretatik ez zaio behar duen baliorik ematen, ez, lan klase honi. Garbiketa, gure ikuspuntutik, da funtsezko, oinarrizko zerbitzu bat, non garbiketarik ez badago, lan-zentro nagusiaren aktibitatea ezin da aurrera eraman, ezin da garatu. Alde horretatik, azpimarratzea garbiketa bezalako sektore baten garrantzia. Bai, ez, gainera sektore feminizatu batez hitz egiten gabiltza eta ez, honek ere badu pisua honetan. Bai, hala da, ez, lehen esan dudan bezala, da sektore ban ez zaiola bat ere baliorik ematen, eta gara non zergaitik eta gehiengo oso bat emakumeak direlako, ez da kasualitatea. Esan dakoa, eguneko 90 gora emakumeak dira, eta kasu honetan gertatzen den bezala, ez enpresen aldetik, ez instituzioen aldetik, bazter batean usten zaizkie, eta ez zaie bat ere baliorik ematen haien lanari. Ez gainera guzti hau salatu eta dira ez, irtenbideak bultzatzeko bidean Gora Garbitzaileak dinamika martxan badaukazu ez, hautzen ez duenarentzat Bittor konta iguzu zertan datzan edo zer helbururekin egiten duzuelan edo zer duzuen esku artean tira. Bai, gure ekimena, gure helburu nagusia klase elkartasuna sustatzea da. Begibistakoa da, langile klasea gero eta zatituagoa dagoela, bakoitzak bere sektorean lan egiten du, sektore barruan ere zatiketak daude, enpresa ezberdinetan lan egiten dugulako, eta alde horretatik Gora Garbitzaileak dinamikaren helburua guzti horrekin apurtzea da eta klase elkartasuna sustatzea, azkenean
indarra nahi badugu, elkartu behar gara, sektore ezberdinetako langileok eta deno batera bultza egin. Gure lan baldintzetan aurrerapausoak lortzeko. Horretan datza gora garbitzaileak dinamika, gure ez dakit nola esan, ekintza zuzena da gure aktibitate nagusia. Azken hilabete hauetan ikusi dugu nola hainbat ekintza burutu ditugun. Kasu honetan, Osakidetzako garbitzaileekiko elkartasuna adierazteko, langile hauek daramate 2 hilabete baino gehiago greban, haien hitzarmenaren alde, eta alde horretatik guk gure elkartasuna adierazi diegu, eta haien borrokari komplemento moduan burutu ditugu ekintza hauek. Bai, ikusten gabiltza justu gainera irudietan, orain gutxi Osakidetzako garbitzaileak babesteko egindako protesta hori, zentzu horretan ez nola erreparatzen diezue dinamikatik Eusko Jaurlaritzak halako gatazken aurrean duen jarrerari? Bai, egia da, langile hauek enpresa pribatu batzuetarako lan egiten dutela, baina kasu askotan bezeroa administrazioa da, berdin zaite udaletxeak, Eusko Jaurlaritza, Osakidetza, Foru Aldundiak. Eta kasu horretan guk azpimarratzen dugu betikoa, guk enpresa pribatuetako langileak gara, baina azken finean hemen ardura nagusia bezeroak dauka. Bezeroak administrazioa gehienetan, hauek dira azkenean zerbitzu hauek azpikontratatzea erabaki zutenak, eta haiek jartzen dute dirua mahai gainean eta gero enpresek zerbitzuak kudeatzen dute. Eta lan gatazka bat dagoenean enpresekin, administrazioa hasiera baten beti beste alde batera begiratzen du, eskuak garbitzen ditu eta ez du ezer jakin nahi, eta tamalez behartuta gaude borroka egitera, entzunaraziak izan gaitezen administrazioaren partetik. Azken finean uste dugu arduradun politikoak, azken muturrean ardura nagusia administrazioa daukala, ez enpresa pribatuak. Bai, eta administrazioaren jarreraz, edo erantzunkizunez gabiltzala hiruetan ikusi dugu ere, nola azken protesta horretan polizia oldartu edo bentsatez poliziak egin zuela lana, egiten zenuten eseraldi hori deusestatzeko horretaz aparte, azken hilabetetan ikusi dugu ertzaintza oldartzen ere garbitzaileen aurka ospitalen atari, eta nola erreparatzen diozue honi? Bai, hau, ez da aspaldiko kontu bat da, langileok aspalditik bizitzen ditugun kontuak dira, adibidez, esate baterako Osakidetzako garbitzaileek, greban daramatela hilabeteak eta hilabeteak, hasieratik izan dute poliziaren presentzia, etengabea, besti oztopoa jartzen, identifikazioak egiten, izunak jaso dituzte, eta gaur aste honetan bertan Tubacexeko langileek iaz aurrera eraman zuten grebarien kontura, epaituak izango dira, eta zigorrak, eskatzen dien zigorrak nahiko bortitzak, orokorrean langile klaseak ez dago inoiz poliziaren laguntzarik izan alderantziz, eta alde horretatik salatzea, haien helburua da langilegoa kikiltzea, baina guk kontrakoa, guk uste dugu borroka dela langileok daukagun bide bakarra gure lan baldintzetan hobekuntzak lortzeko. Ondo da, Bittor, informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, horixe eskerrik asko eta hurrengora arte. Bale, zuei, mila esker, bai. Tira, aipatzen zen tarteka nola azken finean garbitzaileak badiren enpresa pribatu ezberdinetako beharginak, eta ekimen hau nola suertatzen denez, guztiak batera helburu bertsuarekin borrokan jartzeko.
Bai, eta oso ondo iruditzen zaize horrela ba igual indar gehiago jartzen dute, ez? Eta nire ustez badazela sektore batzuk ohituta, ez? Langile hauek, tratu desegoki bat eukitzen dutenean isilik egoten diela, ez? Ze batzutan, berak esan dago moduan, ez? Ikusezinak dira, eta besteon gauza garbitzen dituzte, ez? Eta azkenean, nire ustez ohitutagaz edo ohituta egondea ekonomia sistema osua, pertsona hori kasurik ez egitean, ez? Eta, ez zaie baliorik ematen, eta gehienak emakumeak dira, hortaz, merezi dau, ez? Kaletara irtetzea eta bere eskubideak defendatzea, ez? Ze azken aldi honetan, badaz emakume asko kalera urten diesenak, baina onjala urte asko isilik egon dira, ez, betidanik, ez. Eta, gero beste aldetik ertzaintzaren jokabida, ez zaite asko harritzen, ez. Azkenean, sektore hauen edo sektore batzuen aurka oso irmo jartzen dira eta oso violento jartzen dira, baina gero badaz beste protesta batzuk non ertzainak die protagonistak eta isilik eta geldi geratzen dira, ez, hortaz. Hor dago, ez, euren jokabidea. Ez, laster, bigarren puntu hori helduko diogu, baina ez, hasieran aipatzen zenuenaren aretik nola sektore feminizatuetako borrokak ez eta presentzia handiagoa bauten kaletan, eta nabarmena dela ez azken urteetan eman den aldaketa hori. Bai, zalantzari da, ez. Egia da, emakumeek historikoki beti hartu dutela parte lan gatazketan, ez da? Hori ere historiko izan den, ez eta eskutatua izan den, eta langile erakundeen barruan ere emakumei etzaien dagokien aitortza egin edo dagozkien ardurak eman, ez da? Baina langile borroka kolektiboa izan da, bai gizonek eta emakumeek egin dutena, ez? Hori nozbait kontatu beharko da behar da bezala, eta justizia osoarekin, ez? Netzat oso interesgarria da berak esan duen gauza bat eta langileak elkartzearen kontu hori, ez? Zeren kapitalismoaren fase honetan eta azkeneko hamarkadetan garatu dena da asko difuminatu dela nolabait langileen klase izaera horren mugak zein diran, ez? Eta segurazki ezkerreko ideologietatik eta marxismotik ere asko kostatu da, eta askorendik gaur egun asko kostatzen da klase sozialen teoria hori nola errealitate produktibo berrietara nola egokitu edo nola txertatu, ez? Eta nik uste hor badagoela bide zera bat egiteko ere, ez? Baina langileak elkartzena importantea, zergatik gauza badelako errebindikazio laboral zehaz batzuk edukitzea sektore bakoitzean, eta banator maialenekin, sektore batzuk bereziki errebindikazio behar hori daukatenak, baina elkartzearen indar horrek bihurtzen du arazo laborala dena arazo politikoa. Eta arazo politiko bihurtzen denean horrea aldaketak sakonagoak izan daitezke. Ondo dago sektore batean lortzea hobekuntza salarial bat, Euskal Herrian huelga asko egiten dira, bai Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, toki guztietan, baina horrek nolabait bestelako antolamendu, bestelako bideragarritasun politiko bat izango balu, segurazki jasiko gaineake eraldaketa sakonago hitz egiten, ez da? Eta, ametsak egin behar dira beti, eta egiten jarretuaren importantea esatea. Importantea esatea norberak bere sektorean daukan arazoa, bere sektoreko arazoa dela, baina horretaz gain arazo orokor bat ere badagoela atzean. Eta arazo orokor hori heltzeko elkartzea importantea dela. Ez eta justu aipatu Tubacex beste kontu batekin lotuta, baina egia da Tubacexeko borrokak esaterako, ez? Baina nahiko rezientea badena horren erakusle ere badela, ez? Zan ere beharginetatik harago, ez? Bai auzokideak, beste enpresa batzuetako langileak ere, ez? Batu ziren borroka berdinean lortu zuten ere, ez? Kaleratze horiek galaraztea, naiz eta, aipatzen genuen ez lehentxago ere, ez? Orain, ostegun honetan bertan epaiketekin hasiko diren, eta, naiz eta kaleratuko zituen enpresa buru hori lasai baden langileak oraindik ere? Bai, akordetan, Tubacex egon nintzen bai fabrikan bertako grebekin eta grebalariekin eta bai kaleetan, ateratzen ziren. Orain jasotzen ari diren zigorrak
ez ditut ulertzen. Ze azkenean, eurek bakarrik defendatzen zuten euren lana eta euren eskubidea hor zauen, ez? Eta zelako jipoiak jasan izan zituzten, ez? Baina, Tubacexek gauza bat zuen eta oso argi, eta da zan herriaren babesa. Eta azkenean, edozein gauza egiten zutenak, bai kamisetak, bai gorrak eta alako ekimenak, kontzertuak egon zian, ez? Eta herri babesa asko somatu zituzten, eta eurek bazekiten oso, egun pila bat izan ziren, ez? Baina oso seguru zeuden batzuk azkenean lortuko zutela hobekuntzak, ez? Eta azkenean hori lortzen da herriaren babesagatik. Eta nire ustez, oraindik, behar bada etorkizunean bai, ez? Baina oraindik langile garbitzaileak eta langile feminizatuak horren babesa hain era potente baten ez dute somatzen, ez? Eta hori zagatik gertatzen den. Ekimenak sortzen dituzten, ez? Bideoan ikusten zan, zelan faten dien zan moiua, ez? Moiuko iturrira eta dana morez pintak eta olako gauzak manifestazioak egiten dituz, ez? Baina ez dute alako babesik somatzen, ez? Eta hori pena bada. Aipatzen zen jauzi politiko horretarako zer da, behar nahi zen egia da, Tubacexeko gatazka eta gero jaurlaritzatik ere ez iritsi zirela aiaraldera hainbat eta hainbat plan estrategiko, bertako industria aldatze asmoaz. Ja, baina maitzak izan, netzat adibide oso garbia da Espainiako reforma laborala. Zer esan du patronalak gaur edo atzo esan du patronalak, Espainiako patronalak eskatzen dio Feijori ez aldatzeko reforma laborala. Eta Feijok esan zuen, ez eta aldatuko reforma laborala. Alegia, negoziazioa politikoa bihurtzen denean, lan erreforma oso bat, estatu osorako eta har, hor ditugu Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak, iristen denean fase politikoa, iristen denean, esaten dutena, guk ditugu gure interes korporatiboak, eta interes korporatiboak dira, joan datuak ez dituko gogoan buruz, baina UGT eta Komisionesek dituzen egitura burokratikoetan, zenbat langile dauden, zenbat diru laguntza dauden jokoan, eta hori gertatu zen transizioan, Espainian, eta orduan, hori da diferentzia. Orduan, horregatik sindikatuen lan hori, eaen gertatzen dena da, Eusko Jaurlaritza planteatzen duela mahai sozial bat, non sindikatu nagusiak ez dauden. Zergatik, mahai sozial horretan behinetan ez daudelako baldintzak gauzak egiteko. Orduan gaude, gatazka permanente fase batean. Eta hori aldatzen da bakarrik, gehiengo parlamentarioen bidez momentuz. Hori, zure galderari erantzunez. Baina presioaren bidez ere. Orduan, momentu horretan fase horretan. Baina Espainiako estatuan reforma laborala onartu da, eskuinaren adostasuna dauka, eta horrela izango da, ez dagoelako benetan kontrabotere bat, sindikatoa antolatu batzuk maila osoan, politikoki horrela eragin dezaketenak. Eta nik askotan ez duen dio, lehendakariari esanez, sindikatuak saiatzen dira politika egiten, da hombre, klaro. Klaro, esan ez bezala, politika nik bakarrik egin dezaket, ez politika egin dezaket mundu guztiak, horretarako da politika, ez da, ezin du izan batzuena, ez? Parlamentua dauka bere zilegitasuna, noski, Jaurlaritza dauka bere zilegitasun maila, baina beste guztiek ere badaukagu, parlamentuko aulki batean eseri edo ez. Bai, ala da ez, eta azkenean, lehendakaria komodoago eta agintari guztiak ez, komodoagoak egongo dira edo egongo litzateke sindikatuek bere lana ongi egiten ez badute ez, eta horrela jarraitzen baldin badute, eta hori askotan pasetan da Madrilen ez, UGT eta Comisiones Obreresekin. Hemen, badugu sindikato euskaldun batzuk, non benetan saiatzen dira behintzat akordiotara heltzera, eta askok jartzen dute Euskadi eta Euskal Herria ejemplu bezala, ez? Esan ez, hemen klase borroka oso eragindartu batean irtetzen da kaletara, eta konbenioak hobetzen dira, ez? Eta beste batzuek, ekonomilariek esaten dute, ez? Hemen soldatak beste Espainiako toki baino altuagoak dira, eta hala ere protestak handiagoak diela, ez? Baina nire ustez hori albiste ona da, ez?
Eta lehen, orentxez, aipatzen zenuen nola patronalak eskatu duen lan reforma ez mugitzeko, eta ia da ez, hainbat eta hainbat pertsona kontu ezberdinekin ez, arduratuta badaudela, uztailaren 23an datozen hauteskundeekin ez, ea legeren bat atzera botako den, tramitazioan edo ez, prozesuak oraindik bukatu gabe daudenekin zer gertatuko den, eta hor besteak beste ere bada memoria demokratikoaren legea ez, hau aipatzen du bat ere lotzeko nola atzoko egunarekin fasismoaren biktimen gorpuzkiak ateratzen hasi diren kuelga murosetik, badaukagu bideo bat eta helduko diogu. Atzo iragarritako, albista da behintzatez, atzo honi ekin ziotela. 128 biktimen gorpuzkiak ateratuko dituzte orain goz, badakigu ez, beste zenbat badiren ez, 1000-tik gora eta 1000-tik gora justu gainera Euskal Herritarrak edo behintzatez ona mugitu eta gero bertara eramandakoak ez da inola erreparatzen diozuen, bestelako memoriarekin lotutako pausu honi. Bikikat igual berandu etortzen da, baina behintzat etortzen bada eta halako gorpuzkiak bilatzen eta euren familiarrei erantzun batentzako laguntzen badie, albiste hona da, ez? Familiarriek badakite oso operazio zaila esango dela, ez? Eta batzutan ez dutera lortuko euren familiarren gorputzak edo eratzen dana aurkitzea, baina askok euren historiaren zati hori ez izteko laguntzen zaie, ez? Eldiari.es fan zen atzoko huelgamurzera eta familia horiekin egon ziren, eta askok esaten zuten, ez? Euren lehenengo lizentzia 2016an jaso zutela, bertan gorputz horiei exhumatzeko, ez? Eta zenbat lege irten dira eta zenbat erreformekin atzera bota izan dute lizentzia horiek, ez? Eta askoko oraindik beldurra dauki, ez? Batzuk orain asalduko dira eta batzuk orain saiatuko dira gorputzak bilatzen, baina zuk esan duzu moduan, ez? Feijóo gobernura iristen baldin bada, zer egin dugu dago lege horrekin, ez? Atzera botako dago eta familiar horiek geratuko dira ez lortu barik. Ez, zelako arriskua duten, alako edo dinamika hauek bere horretan. Bai, atzera botako du. Hori ez, eta dago memoria demokratikoa eta dago demokraziaren memoria. Eta demokraziaren memoria da 50 piko urte dara magula horrelako ezer egin gabe. Eta gaur bertan komentatzen zuen biktima baten familiak nola Bizkaitik ezakite ze herria dan, baina nola bere arbasoa 18 urterekin Aragoiko frontean Lleidan hil zuten 18 urte zituela, lurperatu egin zuten bere herrian, eta gerra amaituta gero bere gorpuzkiak atera egin zituzten eta ara eraman zituzten. Esan nahi dut. Eta hori egin zuten motibo baten, eta Espainiako gerra zibila deitu zen horren dimentsio bat izan zen, gerra etzela amaitu, gerra amaitu zenean. Gerra amaitu eta gero, egon ziren hainbat urte errepresio ikaragarri bat eramantzana herrietan, auzoetan, probintzietan eta hainbat tokitan. Jarraitu zuten jendea akabatzen, jendea baitzen, jendea daude ezagite 120.000, 150.000 gorpu hortik botata, eta horren gerrarrek hartu zuen dimensioa, gerra bera bukatu zenean, hartu zuen genozidio, ez terminologia teknikoan sartuko zeran genozidio bat edo, baina errepresio orokor bat egontzan, irakasleen kontra, sindikalisten kontra, langileen kontra, eta inkluso
hemen ikusi dugu bezala, ja hilik zegoen 18 urteko gazte baten gorpuarekin. Hori guztia gertatu da, eta ondoren, 40 piko urteko demokrazia baten ondoren, oraindik gaude horrela. Oraindik gaude horrela, eta niri horretek esango dut, baina eskuina, bai, baina hemen egon dira gobernuak teorian ezkerrekoak zirenak, ez da? Orduan, lehenengo reflexioa horrek izan behar du maila politikoan. Eta karo, familiak ari gara etengabe, Maialenek esan duen bezala, rebiktimizatzen etengabe. Hain zuzen ere, zaipatzen zenez ez, Feijok aginta hartuko balu berriro ere, zera egita eta biktimizazio horren berrespena. Ez, eta, azkenean, badaz familia batzuk, enon, bakarrik sentitu dira, ez? Azkenean, eurak saiatu dira, euren kabuz bakarrik eta euren familiarri bilatzen, azkenean, badaz familia batzuk, non ez duten nahi hitz egin horri buruz. Min asko sentitu zutelako eta zuk esan duzu moduan, ez zen bakarrik pertsona hori hil, baizik eta gero errepresioa bebai zauen familia horren kontra, eta errepresio ekonomiko bat gontzan, eta azkenean, biktimak die bebai familia horiek, ez? Eta eurek ez badu nahi investigazio horri ireki, holan geratzen da dana, ez? Gorputza eta familia horiek eta pertsona horiek ez dira inoiz topatuko. Eta nire ustez hori lege bat egin barko luke, ez? Gobernu bat egin barko luke. Danak bilatu eta danak bintzat, eskubide hortarako dituztela, eskubide horiek dituztelako, ez? Eta ez da bakarrik alderdi bat edo gobernu baten nahia edo balioa, baizik eta danon eskubideak diela. Eta berdin da eskuma, ezkerra edo inongo koloreak gobernuan egotea, ze hori defendatu beharko litzateke. Zainera horre atzoko egunarekin berarekin ez hainbat familiek ere salatzen zuten ezin izan direla bertaratu, horren senideak ez, nola ateratzen ikusten ikustera eta barrez gogoratu zere Franco diktadorea desoiatu zutenean ez, nolako ekimenak burutu ziren tokian bertan eta nola permititu egin zen baita ere. Agarrabio izugarri da, konparazio, ez? Kejatu dira horrekin, eta gero Jose Antonioren gorpua ere. Bai, eta oso esanguratsua da, ez? Oso esanguratsua, esan, gerra irabazi zuten jarraitzen dute. Nik, eneko Anduezari entzun genioen esanez, oraingo Espainiako gobernua dela Errepublikako gobernuaren ondorengoa. Ez? Bolañosek ere gauza bera esan zen. Baina hori horrela izango balitz, benetan horrela egongo gineak kuelgamuroseko aferan? Jakinez, ez? Jakina hori, gerra hori nork irabazi zuen, ondoren nork permititu zuen nazioarte mailan hainbeste urtetan olako erregimen batek Europaren bihotzean iraun izana, eta nork egin zituen akordioak bere garaian, gauzek igual jarraitu zitzaten, eta horren ondorioz gaude orain horrela, orain badirudi, 100.000 familioen minak ez duela ezer balio, baina ez baina bakarrik, Maialenek ondo esan duen bezala. Hor daude, dendak, negozioak, etxeak, terrenoak, kendu egiten ezkena, hainbeste eta hainbeste familiari eta hainbeste tokitan, eta horiek inork ez ditu errekuperatu, horiek hor gelditu dira, bai. Ez da, min hori aintzat hartzen baldin bada ere ez, erabilpen politikoa egiteko baino askotan ez da izaten ez, aipatu zuen Gernikako bonbardaketaren azken urte hurrenean Anduezak eta Bolañosek eta barrek indako adierazpenak eta tira ez, depende nola urtetzen diren datozen hauteskundeak ere, zelako erabilera politikorako baino ez dela erabiliko hau. Bai, hori da ez. Ontxe, Eusko Jaurlaritzak esan zuen, Gogora institutuak, represio frankista ekonomikoari buruz txosten bat argitaratu behar dauela eta investigazio bat egiten ari diela adituekin ez, baina ontxe ezakit supuestamente justo urte honetan argitaratu bertzen. Eta orain atzeratu dute 2026-2028 arte ez. Eta azkenean da hori, zergaitik ez zaio garrantzirik ematen. Hau benetan argitu nahi badute eta berdin zait, era politiko batean erabiltzen baldin badute. Onarako baldin bada, zergaitik ez dute ja neurriak hartzen edo medioak jartzen. Gatzaielako interesatzen. Ez ikusi du gainera justu Eusko Jaurlaritzaren kasuan memoriarekin lotuta ere, ez? Zenbat bide ematen zuen ez, ireki zitezkeela eta gero
kasunetan ere ez da inbeste horma agertu izan direla azken hilabete eta urteetan. Hori da, ez, eta gero da ere, zeren gainean eraikin nahi duzun zure gizartea eta zure etorkizuna, eta zure demokrazia dena delakoa. Zeren gainean, esan nahi dut, ez bali daukazu memoria hori, zu joaten bali mazera Alemanira edo Frantzira edo beste ematokitara, daukazu nolabait, saiakera bat, niretzat imperfektua izan daitekena historikoki, baina esateko, guk adibidez Italiako Errepublika fundatzen dugu bere garaian, gerra ondoan, eta horre egiten dugu akordio nazional bat, komunistekin, liberalekin, denak elkarrekin, eta abiatzen gara, eta daukagu iragan bat, eta iragan horri begiratu egiten diogu, eta esaten dugu, hemendik aurrera desberdina izango da, ezta? Ez, hemen egin dena da, hori gertatu izan ez baliz bezala jokatu. Eta horren gainean, horren gainean nola eraikitzen duzu? Ze eraiki dezakezu horren gainean, hori gertatu izan ez baliz bezala jokatzen duzunean? Memoria demokratikoa da ere etorkizun demokratikoa, ez? Zer da, ez dela egin nahi etorkizunera birako estrategia bat hori, ez dela nahi garatu, ala bakarrik ez, dela urtez, edo enbigorre gaztera esaten dena ez, egongo diren neurriak hartzen ditugula besterik ez. Baina, nire ustez, badaz neurri estatal batzuk, baina bai, herrietan eta udaletan ikusten dugu halako estrategiak non memoriari ez ziete kasurik egiten, ez? Adibidez, Irunen badago, egon zan kanpo de konzentrazion bat, ez? Eta orain badaz elkarte batzuk, historiaren elkarte batzuk, salatzen dutenak, hortzegoen edifizioa guztiz kendu behar dutela, ez? Dana berriztu behar dute, trena pasatzeko edo, ez dakit, olako infrastruktura handi bat lortu edo sortu nahi dutelako bertan, eta horrekin akabo, ez? Eta, ni artikulo bat idatzen hauen horri buruz, eta bertako udalak Izquierda Unidasekoa gainera. Esan zuztan, hori bakarrik pareta batzuk diela, ez? Eta beste, aldamenean edo gertu dagoen beste toki baten plaka bat jarriko dutela. Baina, horrekin nahiko da, ez dakite, elkarteak salatzen dute eta nahi dute jarri museo bat, edo behintzat halako argazkiak berreskuratu eta jentea jakin dezan hor bertan kanpo de konzentrazion, edo holako zera bat egon zala, ez? Eta askok ez dakite. Eta zelan entrau behar dige belaunaldi berriak hori hemen patzatu zala. Jentia pentsatzen da, Madrilen edo Espainiako zera toki batzutan, errepresioa pairatu zuten, baina, hemen Euskal Herrian ez, noski baietz, eta hori gaztiok ezakigu. Ez baina udalerrak aipatu dituzula, beste hainbat memoriarekin lotutako beste hainbat elkarte ere, ez, kezkatuta agertu dira, nola hainbat eta hainbat tokitan PP, AJ arteko, ez, paktuak emango dire, mintzate gobernuak eurak osatzeko, ez, udalerrietan horrek nolako eragina izan dezakeen, ez, baina zautzen dugu Euskal Herria, hainbat eta hainbat udalerri bombardatuak izan direnak, oraindik ere beste hainbatetan, ez, agian frankismoari ere omenezko hainbat konturekin, eta orain artean, ez, nahiz eta, horietan EAJak aginta izan duen, ez, problema handirik ez da gertatu, baina etorri daitezke ere maila txikiago honetan. Ikusiko dugu, hemen gratis badakigu ez dela ezer, ez, baina memoriare dagoenez, azkenean hiltzuten jendea, exiliatu zen jendea, baina hori baina askoz gehiago egin zuten. Kendu ziguten hizkuntza, kendu zizkiguten gure eskubideak, langileen eskubideak kendu zituzten, emakumeen eskubideak kendu zituzten, egin zuten gauza asko. Eta horregatik ez dute gogoratzea nahi. Nahi dute, esate hau dana, gaur egun bizi dugun errealitatea dela normaltasuna. Dala, gauzak horrela dira. Eta jendeak herri honetan ezaki euskeraz, horrela direlako gauzak, naturalki horrela gertatu. Ez, bakatu hemen, ibilbide historiko badago, edo lehen aipatu dugu langileak eta politikaren arteko kontua. Lehen esan dugu, gerra zibila gauz asko izan zirela, baina besteak beste klase borroka ere egontzan gerra zibilan. Garbi dago ze klasek irabazi zuen, eta zein galdu zuen, eta zergatik langileak egon ziren 40 urteetan egon ziren bezala, eta gero ez dituzten inondik ere berreskuratu, eta ez ditugun, edo ez diren oraindik ere berreskuratu eskubideak. Ez da ordan, memoria mugatzen denean kontu personal emotiboetara bakarrik, badiru ez duela emeste molestatzen ere. Baina arazoa ez da hori, arazoa da jakitea hori ez direla lau pareta.
Hori da arazoa. Ez da instalatuta orain, ez ikusiko dugu honek zer nolako bidea hartzen duen, eta hauteskundeak tarteka aipatu ditugula, ez, geroz eta hurbilago bada larun bata bera, ez, gobernuak osatzeko eguna, hainbat eta hainbat erakundeetan, gero hortik ez, badugu Nafar Parlamento, baina batira, ez, forua bai ostiralean berez eratzekoa badela, ez dakit nola erreparatzen diozuen, nola ikusten duzuen, ez, datorren 17 hau. Bueno, Nafarroara begira eta Iruña begira, nire ustez gauzak ja nahiko argi da, ez? Eta PSN ere jarrera. Nik ulertzen dut Madrilera begira egiten duelako, ez? Eta EH Bilduri beto bat, edo EH Bildurekin inongo adostasunik heldu nahi ez izatea, nire ustez da, kredito politikorik ez galtzeko bai Madrilen eta baita Espainiako beste leku batzutan. Ze argi dago batzuntzat, oraindik ere EH Bildu mina egiten die politikoki, ez? Eta hori Pedro Sánchez pairatu egin dau, hori hala da, ez? Eta nire ustez horregatik Txibitek ez dau nahi, eta besta Iruñeko udalan PSNek ez dauela nahi. Egia da zentzu horretan, gaur bertan ez, bildu direla PSN eta Euskal Herria bildu, Txibitek behar izten zuen ez, protokolozko bilera bat izango zela, baina aziran ere hori ez zuen egin nahi. Eta ez zuten inoiz hitz egingo Bildurekin, eta Sánchezek ez zuen inoiz adostuko Bildurekin, gauza hauek dira ja, pixkat herritarraren ikuspuntutik da pixkat adarjotze bezala perzibitzen dut, nafartar guztiek dakite Bildu eta Alderdi Sozialistan artean, eta nera ez daude kontra. Nafarrak, ikusi dugu, ez, pasa dira 4 urte, Txibite formula honekin, eta emaitzak ikusi ditugu. Ez dago, ez da ezer aldatu, joera batzuk aldatu, gero bai pixka jetxi da, Bildu igo da, PSN mantendu egiten da, ez da ezer gertatu. Herritarrak eta gizarteak oso ondo ulertzen dituzte gauza hauek, badakite ezberdinak adostu egin dituztela gauzak beraien artean, ez da, orduan, gauza hauek dira beti bezala, dira gehiago Madrilera begira, dira gehiago Espainian Alderdi Sozialistak dituen beharroiei begira, ez? Entzuten genion gaur, Koldo Anduezari, EH Bildurekin ezerrez, ez duela ezer egingo, arrazoi etikoengatik. Ez, hori gaur, 2023ko ekainaren 13an. Eta esaten duzu, hau mezu hau nori bideratua dago, nork sinisten du, nork ez du sinisten, iruditzen nor dago ere politikaren deskreditoa. Mundu guztiak dakiena, negoziatu egiten dela, itzein egiten dela, akordioak egiten direla, nolabait ezkutatzen saiatu nahi hori. Praktikan hori da, Maialenek esan duen bezala, alegia ez dute nahi EH Bildurekin agertzea ezer, inolako formuletan. Horregatik Iruñean alkatea UPN-ekoa izango da. Zeren ez dago beste aukerarik izanet, EH Bildu eta PSNek ados jarri behar dira edozein formula eramateko. Asiron, egongo ez balitz ere, eta neguset Asironek izan beharko lukela alkate, baina Asironek momentu batean esango balu, nire ez alkate izango, zer gertatzen da hurrengo egunean? Akordi bat behar dela, berdin. Eta ez dute egingo akordi hori. Orduan, ikusiko dugu, eta gero ja dago uztailaren 24tik aurrera etorriko dana. Gertatzen da uztailaren 23an panorama ezkerrarentzat hain itxusia da, zaila, momentu honetan oso improbablea dela gero zerbait aldatzea, gero zentsura mozio bidez Asiron alkate izatea. Baina, ikusiko du, baina neguzetu uztailaren 23 gau arte, Maialenek esan duen bezala, hemen dena saluta dago. Beste gauza bada herriren batean, sorpresaren batean. Agian, bai. Sorpresarik, uste duzu ongo dela edo susmorik? Berba da bai, baina, justo Iruña eta Nafarroara begira, ez dakit, azkenean, nire ustez Txibite oso lasai dago, zebera, pentsatzen dago, esaten daren moduan lasarten poren mango, daramala, eta etzaio inporta EH Bildurekin biltzeala eta euren abstentzioa normaltasunez uste dute eman behar dutela, eta azkenean EH Bilduren abstentzioa beharko dau gobernua berrizteko, eta gero beste alde batetik da gauza bat, zuk esan duzu moduan, Jon, akordiotara heltzea gobernu bat lortzeko eta gero hurrengo urtean zer?
Hurrengo urteetan, eurekin lasaitasunez gobernatzen dute, ez? Eta ez dago inongo problemarik, ordaz, niretako da hipokresia puntu bat, ez? Azkenean, zergaitik batzuen kontra asaldu, ez dakit publizitate bat lortzeko edo, bueno, ez dakit. Herritarrei ez zaie erreparatzen behintzat edo hori usten dute agerian? Bai, nik uste baiet, eta uste siglak eta alderdien burokraziak irela azkenean bere beharrak dauzkatenak, bere bezero sareak osatuta dauzkatenak, hor jokoan daudenak ez dira bakarrik politikak edo zer egiten dugun han eta hemen, baizik da gure alderdiaren kokapen horretan ditugun beharrak. Gure alderdiak dituzten beharrak, ez? Eta hori dator, berriro ere, Espainiako erregimen politiko diseinatuta dagoen moduarekin oso lotuta dago. Bere garaian erabaki izan transizioan alderdi izugarrizko boterea ematea, zergatik alderdiak oso ahulak zirelako, eta horren esan zuten, ze elitek gidatuko dute horrengo fase historikoa Espainia. Eta esan zuten, alderdi eman behar dugu paper bat, sindikatu beste bat, lehena aipatu du sindikatuekin pasazena. Baina alderdiekin beste bat. Orduan, Espainian alderdiek izugarrizko boterea daukate instituzioak kudeatzeko orduan. Hori ez da botere guztia, hori da boterearen parte bat. Baina hor daukatez, orduan, alderdiek beraiek behar batzuk dituzte. Behar batzuk eta orduan, instituzioan boterean egotea edo ez, alderdi horientzat oso importantea. Hor jokatzen dute, inguruan daukaten ekonomia oso bat, ez? Eta hau esatea, bakit oso impopularra dela toki batzuetan, baina horrela da, eta uste herritarrak gero eta gehiago hori perzibitu, susumatu eta ulertzen dutela, eta ez zaiela bat ere gustatzen. Ez? Ikusten da gainera, Nafarroaren kasuan, zentzura mozioez hitz egin dugu, baina edozein erakundeko gobernu osatu baino lehen, dagoeneko hainbat alderdi badabiltza, pentsatzen nola egin, gero halako mekanismoak erabili, eta zer usten den horrek ere agerian, hauteskunde batzuk gertatzen dira, datu batzuk, edo tira, boza kopuru batzuk mai gainean jartzen dira, hor ikusten dugu, nola badauden ariketa ezberdinak agintera heltzeko, baina ezer baino lehen dagoeneko pentsatzen nola buelta eman horri eta esaten zenuetan urrengo urtean edo agian urrengo hilabete batean. Nire ustez horrek eragiten dago mesfidantza bat, azkenean danok boskatzen dugu, hauteskundeak dira eta alderdi batek hauteskunde horrek irabazten ditu. Eta zer gertatzen da, gero, olako tramangulu batzuk egin behar dituzte edo zatiketak edo matematika erabili justo lista horrek boterea irabazez desan. Azkenean da, eurek demostratzen dute, adibidez, Euskadin gertatzen dana, EAJ eta PSN euren botoak batzen dituzte, euren akordio batera heltzen dira, eta lortzen dute, 81 herritan gobernatuko dute, supuestamente hori EAJak eta PSN 12. Eta gero bestela ez dago ez, normala da, gazte batzuk eta beste pertsona batzuk pentsatzea zertarako boskatu behar dut, ez? Eurek ja dana, pastela ja zatituta daukie. Gainera, hitzeiten gabiltza nola Espainiako hauteskunde hauek, gobernusaketetan eragina izaten ari duten, baina ez hori bakarrik ez, ikusi beharko dugu ere Espainian gertatzen den, osaketak ere nolako eragina izango duen datozen 4 urteetan bertan, eta agian bertako alderdien jarreran ez dakit imaginatu EAJak erabaki dezakela PP Vox batek gobernatzea Espainian. Imaginatu, ez da bat ere zaila, hori imaginatzea. Gatzen da, nik uste, Vox aldagaia. Nik uste, EAJ izango litzakela Voxen ordezkoa. Eta nik uste, Feijóoren esperantza da, nik aterako ditut, nik bakarrik, Podemos edo, Sumar, eta Alderdi Sozialistak batera baino diputatu gehiago. Eta hori lortzen baldin badu, bere kalkulua da, Voxen beharrek ez duela edukiko. Alderdi Popularrak azkenean, hor badauka behar historiko bat, dela Vox estizio bat dana, gutxiola bera alderdi. Orduan, nahi du, ja bukatu zuen Ciudadanosekin, horrengo gaia da, ager Vox hori kentzen da, oso inkomoda. Zailo Alderdi Popularra eta Feijóo konturatuta daude, alderdi sozialari irabazteko,
Vox arazoa dela, eta horren aurrean bi soluzio daude, bat Ayuso bidea, alegia gu bihurtuko gara Vox, eta Feijóo bidea, esatea, guazen, bipartidismo batera, non Aznarrek bezala, edo Mariano Rajoyk bezala, PP izango dan, Aznarra hasieran, gero ez, PP izango dan, zentroeskuin moderatuago bat, eta horrela, Alderdi Sozialistaren boto emailearen puxka bat erakarri dezakegu, eta oran bi formula horiek dauzka momentu honetan PPek. Eta hor EAJak jokatu dezake paper bat. Alegia, bigarren horretan, bere garaian hasierako Aznarrekin EAJak akordioak egin zituen bezala, Mariano Rajoyrekin akordioak egin zituen bezala, Feijóorekin ere akordioak egitearena. Baina operazio horrek inplikatuko luke Vox alde batera uztea. Helduko diogu ziur berriz kontu guzti honi, ikusteko dago ere, zer gertatuko den, beraz, hurrengoaren esperan hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko, biai gaurrekin izatearen, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.